teknologia asuntuekin eman behar bairati, kanpo atzailu eta ez kontrago. Gaur egunin, indala hogei urteo, hau, izango nuen, askuetik, parte batin bagarri gaitezen gauze bat, baina gaur egunin, jotzen, batetik arrozak jartzein da, zabaltzein da, bestetik Facebookin zabaltzen da, haitzi zeuen mundu ozein bastarretan. Orduan horrek mantzeron zabaltun da. Ere betxarke izan zin, idina bete izan zin. Behartula ezarra antzikoik izatzen euskaraz. Emateula aigala hitzeiten, eta agarran baldin magunde bezala, bat filtroipe eta bat mugaipe eta hori bere ustez, ez da hola euskaraz egiten. Berak iritzile. Nire zentzen etxe, muga eza dala jendi erakartezona. Ez dana hola euskaraz dagoen zea ez, kuadrikula batzun baron sartu dut, eta letzenena euskara batuan zion, adibidez, da gu dana gure euskal gizien egiten jau. Ez geni euskara batuan ez naut ni, eta horta hau zinean. Gu hasieran bildur hori bat ni bintze banagoen ninean, porque, claro, ni egiten azkar itzen, da haina asko jarra dago, jende atego ez zinen tegitzen, nire normalen, nire bizitzen, baina jendi ematunez ulertzen asko jarra. Minimo gutxillotzen preparatzeik, den aurretik aurreko honetan pixket basarretik, telegrametik, gaiatin emailetik, basarretik, telegrametik. Eta geho, hemen ordura lehenago, eta askotan, 5 minutu lehenago, eta baina eta gara izat, zeitzen bat. Ez den baina gertau, isili gelditzen, bainaz. Nire bertigo puntua daño, bertigo puntua gero miera ezaten momentu jendik, haitu dula enteatzea momentu hortan. Osa, hemen hitzetiko momentu nez, hitzetiko momentu duro gaude eta hemen gaude eta grabo jarri jaino, ez da presentzik ez da, ez hemen duro gaude. Gero esatizu ez dakit nungu kare hitzi bela zea eta besti da gozta, Bai, herri badaino esotan jartzi, behasin jarri janez. Bai, arroza nola daun, orduan herri diferentetan ja behasin asteroko parretan jarri jina. Orduan ja, ordu fijo batzutan fijo haitzen herri osun, hori bai. Konklusio izte uste ata, ata embeat daba. Jendiek nahi bat dimo programian konklusio batzu, gure programian ez den hori. Raiesun ezateo kriston zehazogena. Idea horri, ondi eta horre dio horri, pixket bota. Honeatik ze pentsatzen uste da, hor gure idea hoxe bartzen beste forma bat, eta bate geure idea hoxe egin bate pixket ordenago ez da idea, guru barrun. Askoz, importanti badek, imagina, irratizia hilo batin, gauza tekniko psikologo baten zera, zure jarrera garatzeko baikortasunaren ikuspegiaren zehaztapenaren arrazoiak beratzen. Zarrazaten. Baitasune, hori, baitasune. Hori. Gello aliatzen eta beste interbazak bera.